elea horretan sartu nahi genituen alde batetik, agiri historikoetan idatzi agertu diren euskarazko hitzak, ez? Eta hori da gaurko italian tratatuko dugu. Iakingo dugu ere, gauza euskaraz izango da, bale? Baina, kliniko ibiltzen zareten ontzat, eta ere, tituluak elebidune izango da, otezpena, bale? Diapositiba, bale? Bueno, besterik gabe, hasiko gara, hasiera batean egingo dut sarreratxo bat bezala, bale? Kokatzeko, bueno, zertaz hitz egingo dudan, ez da izango agiri bat, eta bere testu ingurua, eta hori. Alde batetik ikusiko dugu zergatik dauden edo ez dauden agiri gehiago, eta ze testu ingurutan sortzen diren, zergatik batzuk sortzen diren testu inguru batean, eta bale? Hau da, izango dira euskartzen nola idazten ezen hizkuntza bat, ematen du existitzen dena, Arrazoa urtzen ez duena, ikus dezakegu orientziona, Ego Amerikan desagertzen nahi diren hainbat eta hainbat hizkuntzetan, ez badaude idatzita, ez dut berrogeita hamar urtera, inor ez diakingo horretaz, ez bada egon hizkuntzalari bat horren gaina, sogarrak hartzen, edo, bueno, azken finean, gure euskararekin gertatu zen bezala, ez? Bueno, bestalde batetik ikusiko dugu zergatik iaia ez dago euskarazko idatzirik. Populazio gehiena euskalduna baten, bale? Hori ez da gertatu bakarrik hemen, baizik eta euskaraz diozoa, bale? Baina, ikusiko dugu. Bestalde batetik, ze garrantzia duen idatziak egotean euskara eta klase sozialaren arteko harremana, azkenean, euskaraz egiten zutenak ziren herri laukoek eta klase boteredunek ez duten euskaraz erabiltzen, edo bintzat agirietan idazteko ez duten erabiltzen, joango gara horretan sakontzen, eta bestalde batetik euskara eta emakumeak, ikusiko dugu zer garrantzia izan zituzten emakumeak euskarari eusteko neurri batean duela ingutsi arte, eta horrek ere, edo ze erlazioa duen emakume euskarari eustea, baina idatzietan ez agertzea, ez? Bueno, euskara idatzia, egon alda, bai, egon da gutxi, euskara orokorrean bezala, baina pentsa dezakegu ez, alde batetik oso arraroa zen, eta hemen erronkari barran, bai, ibar galdu batean gaudetez, ez zen ezer idatziko, baina bai, uste duguna, baina igual batzuk ezagutuko dituzue aurkeztuko ditugun testuak, baina noiztik zertzietatu, baina euskara orokorreko idatzi zarrenak bezala, azkenean euskaraz ezagutzen ditugun agiriak, azten dira 16 urtetik ona, gero ikusiko dugu 16 garren mendetik ona, ikusiko dugu ze arrazoiengatik, baina ikusiko dugu ere testu ingurutan agertzen diren testu horiek, eguneroko bizitzaz ezen idazten, ez? Nor idazten zituen eta zergatik, bale? Testu eta iku gutxi badaude, eta batzuk ezagutuko dituzte ziurazki, baina, nik uste hitzaldi honetatzea, ez duzte bat baino gehiago izango duzuela, ez? Ezagutzen duten testuren bat, testu berriren bat ezagutuko duzuela, bale? Eta hasi aurretik, buruan izan behar ditugun
kontu batzu, bale? Hizkuntzaren testuinguruaren inguruan, euskara Nafarroan, ze egoeratan egon da mendeetan zehar, bale? Alde batetik herritarren artean, ikusiko dugu nola puntu erdiago amaitu arte Nafarroa gehiena zen euskalduna, Arriberako zati bat kenduta, baina gero ja konkistaren ondoren gaztelania hartzen ari da, edatzen ari da oliozko orban bat balitz bezala, iparraldean. Nola, administrazioan euskara praktikamente zen erabiltzen, orduan horrek ere garrantzia zuen euskara eusteko aitzakin hartzea. Elizaren jarrera ere ikusiko dugu, eta bestalde erronkari barren euskararen egoera, orokorrean Nafarroako tendentzia jarritzen dut, baina erronkari barrek baditu bere bitxikeriak, bale? Ikusiko dugu nola zein zen egoera entzinean, konkistaren ondoren nola aldatu zen, edo meretzigarren mendean, gainbere iritsi zela, eta Elizaren eta eskolaren eragina nolako izan zen, bale? Esaten duena. Nafarroan, herritarren artean, euskaratzen nagusi Nafarroko zonalde gehienetan, bale? Erdiberako hegoaldea kenduta, erdiagoa amaitu arte, praktikamente Nafarro osoa euskalduna, ez euro inguruan, gainerakoa, eta 16. mendetik aurrera, azten da gainbehera, pixkanaka, bizpairu mendeetan zehar, iritsiko dela gure baino. Hemen ikusten duzue, konkistetan beranduago, zerri deitzen zioten, egon zen eta irakurtzen Elizako bula bat, agiri bat, zerrikusia zuela sermoiekin edo nola predikatu gartzen, eta horretarako jakin bat zuten zehazki sezonaldetan ulertzen zuten erdera, eta sezonaldetan beharrezkoa zen eza edo predikatzaile euskalduna, bale? Eta ikusten duzue, gutxi gora gara, nondik doan dugu, bale? Hemen dago Zangotza, baina Lizarra behindik dago eremu euskaldunean, hau alde batetik, bale? Hemen, erronkari zaritzu, izango duke, lurralde euskalduna bete-beteak, bale? Baina, ikusten badugu, igual ezagutuko duzue Peio Monteano argitaratutako liburua, Eliteber Navarro, eta hor, aztertzen ditu 16. mendeko hainbat epai prozesuak, bale? Eta batez ere, bi hamarkada hauetan, aztertzen ditu hainbat epai, eta epai horietan agertzen diren lekukoak, ez? Eta zeintzuk behar dituzte itzultzaile, eta zeintzuk. Eta, hemen ikusten duzu dagoien, solo hablan euskera. Eta hemen, zenbat eta irunago, porzentai handiak, bale? Eta bitxia da, Irunberriko ingurua, agertzen da, euskaldunago, edo bazegoela jende gehiago. Bakarrik hitz egiten zuena euskeraz, gure ibarretan baino, ez? Zaraitzun eta erronkari ibarren baino. Hori, pixka deigarria da, ez? Ikusten baduzue, hemen, gizonen artean, itzultzaile behar zuten 132 besterik ez, bale? Horrek esan nahi du, 3 gizonetik 2 moldatzen zirela erderaz. Hori azaltzen da, edo esplikatzen da,
transumantziarekin eta armadiekin, bale? Azkenean, negozioak egin bat batzen dituen eremu erdaldunean, pues normala zen. Baina ikusten baduzue, emakumeen portzentaia zen iaia egunekoa. Baina, bueno, ikusten dugu bataz bestean, honen eta honen, promedio egiten badugu, ematen digu portzentaia bakua, bale? Bueno, ikusten dugu ze aldea dagoen gizonen eta emakumeen artean gure baiak, bale? Eta hitz egiten ari gara, ez duela lareun dapiko urte. Bueno, Nafarroan, administrazioan ez dela euskara erabiltzen, bai aldiaroan, bai konkistatale. Hasiera batean erromantzea eta gero gaztelania. Elizan, 16. mendean, ikusi ditugun data hauetan, baina pixkat lehenago, ospatu zen Trentoko kontzilioa izan zen Elizaren erreforma, ez? Zergatik egin zen hori. Alemanian, agartu zen Lutero, eta egin zuen, edo berak proposatu zituen kontuen artean, Eliza herrira hurbiltzeko beharrezkoa zen, Elizako testuak bertoko hizkuntzetara itzultzea. Eta Elizak, eta horrela sortu zen protestantismoa, ez? Beste ezaugarrien artean. Eta Eliza Katolikoak egin zuen beste erreforma, baina haien ustez ez dela komeni tokiko, edo lengua vulgarrez, esaten dena erderaz, itzultzea, ez? Eta horregatik, zaharrenek ezagutu duzuen bezala, meza egiten zen latinez, bale? Gero, egia esan, apesa euskaldunak garziren ere, konfesiorako eta aurrei katixima irakasteko, esplikatu behar zieten, ulertu behar zuten bertoki zuten, ez? Zuengo gara ikusteko. Eta, erronkari barren, zinetik, euskaraz jaiotarrietan, baina baita ere, bardeetan, eta landetan, hau igual askok ez duzu jakingo, baina guk ezagutzen dugu, transumantzia, erronkaritik, bardeetan, bale. Baina garri batean, herriarroan batez ere, bardeetara joten diren bezala, hainbat hartaldeak baino, igual, behien taldeak, erabaten zituzten landetara. Eta daude dokumentuak horren inguruan, baina hori nunbait galdu zen lehenago. Eta bertan, hitz egingo zuten askoieraz, edo baina, azkenean, erromantzia. Orduan, esan dezakegu, gizon erronkariarrak izan direla elegidunak edo espaldikin. Almandiak ere, gune erromantzedunera jaisten ziren, eta orduan negozioak egin behar bat zituzten, ikasi bat zuten nintan nahi. Eta konkistaren ondoren, karriberak gero eta gaztelean adunago, eta orduan erronkariarrak gero eta eredunago. Egon beste, bale? Eta, 19. mendean, hizkuntzaren egin, bale? Gero ikusiko dugu ere, Eliza eta eskolaren eragina, gainbera horren. Eta harina, bale? Sartuko gara agiriekin, eta erdiaroko agiririk bat dago, igual egongo ziren, baina zergatik ez dakigu, erronkari estruktura administratibo bat bezala antolatuta zegoen aspalditik, zinetik, berez, Iruñeko eta gero Nafarroko erresuma sortu zenean, erronkari bat zuten, pizkat, hola, haien moldatzen ziren, baina eskatzen zieten gauzak herrika, ez? Baiara, eta haiegia bat zeuden antolatuta aldez aurretik, ez? Horregatik, hori, hiru gehien zerga adibidez, egiten zen ere, baiara bezala, baina, horregatik, haiek bat zituzten hainbat gauza gordetan erronkari barko artxiboa. Artxibo hori zegoen, erdiaroan zehar, Izabako Elizan.
Eta izaba errezen 1997an, eta horrekin batera, Egonkariko artxibo zarra horre ziren, Hirugehien Zergako jatorrizko dokumentuak, edo mailuen aurkako borroketan lortutako privilegioen jatorrizko paperak, ere horre ziren. Eta, seguramente, egongo ziren idatzita egonantzez, edo bat irrati, baina hor, ziurraski egongo ziren ere euskarazko hainbat haiku. Ez dugu jakingo, zerratzen. Bueno, eta erdiaroa pasata, amaseigarren mendean, hainbat tokitan betela, hasten dira dokumentuak garatzen. Dokumentu hau berez, ez da euskeraz, baina ikusiko dugu zergatik ez daude euskarazko agiri gehiago, bale? Hau, igual ezagutuko duzue, hemen hitzein duen honetaz, Graziana Beltzaren aurkako epaiketa, bale? Sorgina zelako. Eta, nik aztertu nuen epai prozesu guztia, eta hor, erdera gutxean, eta berez, Idoatek ere bere garaian aztertu zuen, eta berari ere agarra egin zitzaion, eta esaten zuen, ematen du, emakume honek etzekiena euskeraz, ez da zer agartzen, baina nik aztertu nuen amaiera gaino, eta laurogeita piko horri bi aldeetatik irakurri doren, azken paragrafoan, zer esaten zuen. En el mismo instante, por mí el dicho escribano fue leído, informado y notificada la dicha sentencia a su uso contenida en su propia persona, la dicha Graziana Belza, en ella nombrada, dándola a entender en mascuence, la cual es que oído en el país. O sea, epai prozesu guztiak erderaz izan zen, emakumeak ez zekien ezer, eta deklarazio guztiak itzulita izan ziren, bale? Beraz, hor ere badugu zer garrantzia izango zuen puntu bateraino itzultzailea, Baina, esan nahi dut. Epai prozesu honetan, lekuko gehienak euskaldunak izan da, ez bada ez agertzen, zenbatetan ez da gauza gertatuko, bale? Bueno, urte batzuk beranduago, urte gutxi batzuk beranduago, aurkitzen dugu Burgin, ezagutzen dugun aikurik zarrena, bale? Euskara. Eta da, epaitegietan ere. Burgiko sorginen aurkako, bale? Bastatik, bederatzi urte beranduago, bale? Baina, justo, kasualidadez, aurte betetzen dira, 250 urte. Eta, euskara gertzen da, lau nesken erreniegoan, esaten dena, bale? Sorgin bihurtzeko ustez, errenegatu bat zuten Jainkoaz eta Ama Virginiaz eta Kristo guztiak, eta hori, eta gehuzarratik, bildu zuten, hitzez hitz, euskeraz eta gero itzuli zuten, baina, bitxia da, hola itzutela, bale? Gainera, ikusiko duzue, adina zituzten neskatuak, eta hemen dakar transkribatuta, bale? Arnega Sazuei, Jangoikoaz, eta Andre Donamariaz, eta Aren Seneaz, eta Santa Ana, eta Aitaz, eta Azkari guztue, bale? Ikusiko duzue, bildu ditut laurak, agertzen da lautan, neskaren arabera, azaltzen da pixkat, baina, hasi popira gozarreka, baina, bitxea da, euskara zen igualdi, bale? Anteko parecido, Catalina Bront, ikusiko duzue, abizenak ere ez direla gehiegi aldatu, hau Brontei izango zen, bale? Hau da, ezagutzen dugun aikurik zarrena, bale? Gutxia da ere, Burgin dela, gero Burgin galduko zuen edo utziko zion euskara hitzeitari lehenengo, Bueno, urte batzuk beranduago, urrengo mendean, 17. mendean, aurkitzen dugu euskara beste agiri batean, mugako liskarren inguruan, bale? Hau izango zen arlo administratiboa, bale?
bueno, irudia da, irudien zerrakoa, baina liskar hau ez da irudien zerraren inguruan. Naiz eta urte horietan ere, horrelako, irudien zerrarekin egon zela etenaldi bat, urte batzuk behi akastun entregatu zituztela eta movida batzuk egon ziren. Eta kasu honetan, detusekin ez, baizik eta beroarekin, bazituzten arazoa, ikusiko. Bueno, berez, liskar hauek, edo konversazio hauek izan ziren 1613-tik 17, baina puntunak aurkitu dira funtsa pertsonal batean, hori, 2 urte hauetako gutunak, 20 gutunen bat edo, eta dira, Zuberoan zegoen Frantziako erregearen prokuradorea eta Erronkari Barko alkatearen artean, eta ziren, igualdeko liskarrak konpontzeko gaian. Eta, horrein ikusiko dut, hau da esaten duena, eta hau da transkribapena, Claro, principios, Zuberoako prokuradoreak bere administrazioan frantsesez hitz egiten zuen, eta Erronkari Barko alkateak bere administrazioan ere gaztelaniaz. Beraz, hemen azaltzen du, nola bakoitzak hitz egiten badugu gure administrazioaren hizkuntzan. Ez gara ulertuko, elkar ulertuko, euskaraz idatziko ditut, gainera gustu handiz hartuko duzu eta ulertuko gara hobe, Eta itxia da, hori, agiri diplomatiko batean ere, agertzea, Bueno, gero, hau bitxia da. Hau ez da berez euskarazko agiri bat, baina hainbat bitxikeri bat ditu, Esan dugu, hasiera batean, Izarra Errezela 1927an, eta horrekin batera, artxiboa. Eta orduan Erronkarik ez duen ezer bere antzineko eskubidea baieztatzeko, eskubidea baieztatzeko izango zuten zerbait, baina Ibarreko memoria kolektiboa edo zegoen ilunbituta. Eta urte honetan, zegoen Madrilen, uste dut zegoela, prokuradore edo, erronkariak bat, nahiko ilustratua eta burratu zitzaion, gauza horiek guztiak biltzea agiri batean, eta hor kontatzen du, izango zen, Erronkari Barko historio zarra eta bataila mitologikoa eta kontu guztiak. Eta kapitulu batean euskaraz aritzen da, Eta esaten dugu. El vascuence es el lenguaje que los godos hablaban y la de España y la perfecta es la que habla el pan de roca. Ni más ni menos. Bueno, historia eta privilegioak eta, itxia da, esaten du, Erronkari Barrera euskara ekarri zutela godoek, esaten du, izango dut. Eta hori esaten du, eta nik egiten dena dela perfektoena, ez? Beste tokietan, naztuta dute erromantzearekin eta adibidez, eta esaten du, eta adibidez, beste tokitan esaten dute zapatari deitzen diote zapata. Eta pretina, izango dela, errikoa edo, ketrina. Eta, hori dela, erderarekin nahazteagatik, ez? Eta horrela, hainbat hitzekin. Eta, gure Erronkari Barren, deitzen ditugu gauzak, behar den bezala. Eta, zapatari hostia eta pretinari zintu, ez? Horra bitxia. Eta, hori amaitzen ari denean, ere aipatzen du, Erronkari euskarari perfektuena dugu, baina ere, euskaraz hitz egiten den tokietatik hemen gara, erderaz hobekien hitz egiten duguna. Eta oso kontu bitxia daia, duela klaren urte, aipatzen du, gurasoek,
nahi dute, eta enpeinu jartzen dute, haien seme, ze alabek horretik ez duten ikasten eskolan, ikasteko gaztelania txiki-txikitatik. Eta hori izaten dute, pues, con buenos maestros y los maestros procuran hablen de continuo castellano. Claro. Honetan, ikusi behar dugu, zer garrantzia zuen, erronkari garrantzako, bai handiekin, bai almadiekin, herrera menperatzea, ¿vale? Gero, negozioan hasi egiteko eta honek azalduko luke ere, nola, pues, urte batzuk beranduago, aurkitu ditzakegu adibidez, hainbat erronkaria Kadizen. Zer kontrari ziren, erronkariarrak Kadizen, ez? Pues, azkenean, artillazko merkataritzarekin, eta, bueno, Amerikako merkataritzarekin, hor, jarri zen, hori, erronkariarren kolonia bat. Eta, klar, hori, gaztelania jakingo dute, ezin eskola izango zen, bale? Baina, bueno, bitxia da, nola, hemendik, iaia, 300 urte berandu ahora arte, oraindik eustea, eskolan baldintza hau zen, ez? Horretan, garrantzia du, emakumeak oraindik eskolara ez joatearena. Bueno, gero, beste dokumentu honetan ere, ez da berez agertzen euskera aipatuta, baina aipagarria da, ze Birankozeko apesa izateko gainditu bat izan zuen ega lehenengo aldiz. Egon zen, garai hartan, Birankozen batez ere egiten zen. Bi alditan behin, apesa aukeratzen zuen Orreaga, eta bestea aukeratzen zuen herriak, bozketaren bitartez. Egin zuten bozketa, eta irabazi zuen Diego Etxeko apesa. Bueno, gaur egun Diego Etxearen apesa. Baina besteak, alegazio bat aurkeztu zen, ez? Pedro Espartzak esan zuen, hau, joan herritik aspaldi ez ikastera, eta eta hemengo apesa izateko, bueno, hori izaten du, ez duela, ez ulertzen, ez hitz egiten euskara. Eta bikariotza honetan, parrokia honetan izateko apesa, ulertu behar da, ez ere, konfesionarioan eta katesima azaltzen, bale? Eta besteak azaltzen du. Eta esaten dio, azterketa bat pasatu beharko dukela. Eta besteak esaten du, bale? Azterketa bat pasatu nahi dut, baina, kontuan hartu euskara eta Iruñerrikoa, esaten du, estazio egiztutik konferentzian, guztiz ezberdinak direla. Eta orduan, abertzea azterketa egiten dira zuen, ze, Iruñeko batek egiten badio azterketa, ematen du ezakiela. Azkenean, pasatu zuen azterketa eta gontzen apesa urte bat zuen, baina, bitxia da, hori, nola alde batetik, hori, hemen agerien geratzen da, oraindik konfesatzeko eta katesima emateko oraindik mantentzen zen hori, eta bestalde, behar bat zen euskarazko azterketa egina zen. Badaude beste prozesu batzuk non herri euskaldun batera, igual bidaltzen dute APS erraldun bat, eta herriak esatzen da, eta azkenean aldatzen dute, bale? Pentsa eta usuen edo olako herriak, euskera atzera egiten ari zela, baina pentsa ezakegu, batez ere adinduenek, ez direla egin defendatzen, bale? Bueno, eta iristen gaiak, 19. mendera, bale? Hemen esan dugu euskarak egiten duela kriston gainbera, eta, bueno, hemen ikus dezakegu arrazoietako bat, ez? Esan dugu, claro, 16. mendetik gizon gehien menperatzen bazuten gaztelania, baina emakume gehienek ez, claro, neurri batean zen emakumeak eskolara bidaltzen ez zituztelako. Garri honetan, orokortzen hasten da emakumeak eskolara joatearen. Oraindik ez dago hain orokortua, baina hemen bertan ikus dezakegu, justu independentzia garrazio horretik, uztarrotzen, zer gastatu zen, ez? Sortu zuten, egin zuen, notario izan zenaren seme bat,